Klima aldaketa arazo globala da, badirudi gizakia jabetu dela horretaz, baino zer egingo dugu aurre egiteko. Urtero egiten dira hego mailako bilerak, COP deiturikoak, baina zertan ari dira hortan gure agintariak. Egoera ondo ezagutzen duen aditu bat dugu gaur gurean, hitzaldia egin du Arrasaten gainera, Goien Nagusik gonbidatuta, Elisa Sainz de Murieta da bera, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria. Ongi etorri gurera, Elisa. Bi esker. Bueno, lehenengo eta behin, hitzaldirako bete eginda aretoa, erantzun edo galdera erantzunen tarte horretan ere parte hartu du jendeak, interesa badago. Bai, aurreko baten ere egon nintzen Goien Nagusik gonbidatuta, eta ere bai, egia da oso parte hartzaileak direla eta jende desente elkartzen dela bai. Bueno, gaira etorrita, egia da klimaren aldaketaren kontrako goi bilerak edo egiten direnean, amaitutakoan, sensazioa gizartean pixka da, beste aukera galdua, ez da? Zure begiradatik hori, hola da? Bueno, nik hitzaldian aipatzen nuen bezala, aurrikuspenen arabera ere bada, ez? Eta batzuetan badirudi urtero horrelako aurrera pausu handiak egon behar direla, eta kop batzuk trantsiziozko kopak dira, ez? Letra txikia, akordioetako letra txikia, eta adostasun txikiak hartzen direneko goi bilerak. Orduan, batzuetan ez du zertan beti gauza potoloak gertatu behar, ez? Egia da bestalde, oraindik ezarritako helburuetara ez garela iritsi. Orduan, nik esango nuke alde batetik aurrikuspen handiegiak ditugula batzuetan, baina bestalde, oraindik handitu behar ditugula geure helburuak. 2018an egindako goi-bileran izan zinen zu, eta ordutik danetan izan zara, zergatik dira kopa hauek hain zailak? Bueno, nik uste dut pentsatu behar dugula ia 200 herrialde elkartzen direla, bakoitzak oso egoera abiapuntu desberdinetatik hasita, egoera sozioekonomiko desberdinak eta interes desberdinak ere bai. Orduan, beti da zaila, ez? Hor adosten dira testuak lerroz lerro, esaldiz esaldi negoziatzen dira, ez? Orduan, aurrera pauso batzuk egotea oso komplikatu da. Pentsa ezagun adibidez, egon daitekela Tuvalu Pasifikoko herrialdeko herrialde bat, Arabia Saudi, Brasil, Estatu Batuak, oso interes desberdinak daude mahai gainean, eta horrek bateratzea. Noski, hori bat egitea zaila da. Bueno, lehenengo goi bilera 1985an egin zen, Berlinen hain zuzen ere. Konta iguzu, zein zan hor estenatokia, nola abiatzen dira hainbeste herrialdeia 200, olako gai bati heldu eta elkartzeko eginkizun horretan? Bueno, hasita zegoen nik uste 70ko hamarkadan hasi izan nolabait klimarekiko kezka bat, ez? Zientzia arloan sortutako kezka bat izan zen, hor ikusten zen dagoeneko eguratzean atmosferan berotegi efektuko gasak pilatzen ari zela eta horrek eragina izan zezakela kliman, eta hortik abiatuta, hasten da mugimendu bat, esan ez, arazo globala da, mundu osoan zehar sortzen direlako isurpenak, eta arazo global honi aurre egiteko, konponbide globala ere behar dugu, ez? Horrekin, 1982an esparru konbentzioa sortu zen, Nazio Batuengan, eta behin konbentzioa indarrean sartuta orduan abiatu ziren kopak. Eta zer dira kop edo goi bilera hauek? Azkenean, erabakiak, herrialde desberdinak elkartzen dira, eta hor konbentzioa eta konbentzioaren parte diren Kiotoko protokoloa bere garaian edo Parisko akordia aurrera eramateko erabakiak goi bilera horietan hartzen dira, eta urtero elkartzen dira. Horri da, ordutik urtero egiten dire, baten ez da egin, pandemia kontuak direla eta 2020an, okerrezpanago. Eta akordio nagusiak hor, zuk aipatu dituzun bi, lehenengo Kiotoko protokoloa, 1997an, eta ondoren Parisko akordioa, 2015ko eta gaur egun indarrean duguna. Piskat, bakoitzak zer suposatu zuen eta nola egin dugu batetik besterako transizio hori? Bueno, Kiotoko protokoloa izan zen lehenengo akordio globala, ez? Eta badauka bere garrantzia. Oso desberdinak dira akordio biak. Kiotoko protokoloan ezarri ziren helburu lotesleak herrialde industrializatu bentzako. Alde batetik, erabateko zentzua daukana, ez? Egin handi batean guk herrialde industrializatuak sortu dugulako arazo hau. Baina hor ari ziren ere bai, Txina, Brasil, India bezalako herrialde emergenteak, eta horiek inolako helbururik ez izatea, horrek sortu zituen tirabira handiak, ez? Herrialde desberdinen artean. Hor hasi izan trantzizio bat, ez? Nola kudeatu, arazo batzuk egon ziren, Kanada atera zen akordiotik, Estatu Batuek ez zuten berretsi, orduan Kioto beti egon da pixka bat,
talka desberdinen baitan, ez? 2015an iristen gara Parisera, eta Parisen ikuspegi desberdina jorratu zen. Helburu lotesleak izan beharrean, jarri zen helburu globala, temperaturarena, temperatura mugatu egin behar da 2 gradutik oso behera eta ahaleginak egin behar dira 1,5 gradutara mugatzeko. Eta orduan, akordioak eskatzen die herrialde desberdinei, helburu horretara iristeko ze ahalegin eta ze plan aurkeztu behar dituzten. Hau da, herrialde bakoitzak erabakitzen du zein dan bere ekarpena eta nola erantzuten dion helburu global horri, oso desberdinak ikusten. Ulertzen du goitik bera baino, beti gorako funtzionamendu bat litzatekeela. 1,5 graduko erronka edo aipatu duzu, zer suposatzen du 1,5ko igoera horrek? Ze udaran eta neguan guk ez dauzkagu temperatura berdina, baina ez gara hori buruzari. Hemen honek ondorio handiak ditu planetan. Bai, azkenean, ari gara munduko batez besteko temperaturaz. Eta klima zientzialariek jartzen duten analogia edo da, sukarra daukagunean bezala, ez? Gradu bat, ez aigu asko iruditzen udaran, ez? 21 edo 22 edo 23 edo, baino sukarra daukagunean, bai, gradu bat igotzen denean gure gorputzeko temperatura, txarto sentitzen gara, eta hortik gora, gero eta okerrago, ez? Lurrari horrelako gauza bat gertatzen zaio. Paris onartu zanean, ez genekin oso ondo 1,5 eta 2-ren arteko desberdintasun hori zen izan, eta orduan eskatu zitzaion IPCC zientzia panelari txosten bat egiteko, zehazki ikusteko, zein izan ziteken eragina. Eta hor bai ikusi izan, kasu batzuetan, adibidez, muturreko temperaturari dagokionez, bikoiztu baino gehiago egingo litzatekeela munduan muturreko temperatura jasan zezaken populazio kopurua adibidez, ez? Edo Artikoko itsasoko izotzari dagokionez, ere aldaketan nabarmenak zeuden edo espezieen kopuruari buruz, edo koralen egoerari buruz. Orduan, hor bai estatu egin zen, Parisen agertzen den helburu bi horien arteko desberdintasuna oso sakona izan zitekeela. Eta beraz, zientziaren gomendioa beti izan da temperatura alik eta beran mantendu behar dugula, eta 1,5 ez bada, bertatik alik eta gertuen gelitu behar garela. Bueno, 1,5 graduko referentzia hori hartuta, hurrengo 7 urteetan erdira jetxi behar dugu gaz murrizketa, helburu horretara heltzeko askotxo da? Bai, batez ere ikusten dugulako urtez urte, isurpenak gorantza joazela, pandemia urtean izan ezik, ez? Bai, estimazioen arabera, 1,5 horren baitan gelditu nahi badugu, 145 murriztu beharko lirateke mundu osoko isurpenak, hemendik 2030 urtera, beraz, erronka hor dago. Izan behar herrialdeek epe luzeko helburu potenteak jarri dituzte, baina hori zehaztasuna behar du epe laburrean, ez? Eta hori da pixka bat orain eskatzen ari garena. Eta betetze maila zein da? Ze herrialdeek 5 urtean behin berritu behar dituzte helburuak, ez da? Nola kontrolatzen da betetze maila hori edo? Hori da, herrialdeek, Parisek azkenean esaten du, orain Parisa onartu zanean herrialde gehienek aurkeztu zituzten lehenengo helburu batzuk, eta horiek berriztu behar dira 5 urtero, ez? Horregatik, esaten da 5 urtero ambizioa edo asmoa handitu egin behar dela, ez? Orain arte herrialde denek ez dituzte berriztu konpromisoak, baina berriztapen handiak egon dira, eta azken COP2etan edo nagusitu da, lehen aipatu bezala, 1,5ko helburuari eutsi behar diogula, eta baita ere, epe luzean karbono neutraltasunerantza jo behar dugula. Beraz, Paris baino lehen eta oraingo egoerak alderatzen baditugu, egoera hobeagoan gaude, gerturatzen ari gara Parisera, baina oraindik aurkeztutako konpromisoek eramaten gaituzte Paristik gora, 2,4 temperatura igoera batera gutxi gora bera. Karbono neutraltasuna aipatu duzu, zer da, zentzuten da asko orain? Karbono neutraltasunak esan nahi duena da isurpenak eta sistemak xurgatzeko duen gaitasun horren arteko desberdintasuna 0 izan behar duela. Beraz, ez duzu ekarpenik egiten, ez duzu gehitzen karbono kopurua atmosferan. Ez du esan nahi isurpenik eza, baizik eta isuri behar dugu sistemak xurgatzeko duen gaitasun bera.
Bueno, eta gero kopa hauen inguruan, batez ere lehen goi mailako kopetan, beti egoten dira, herrialde bat urten inda, ez da urten Trumpen azkenengo parte hartzea izan dena, baina eragin ditu ere kontrako reakzioak, hau da, Estatu Batuetan badia erakunde asko Parisen egon nahi dutenak, hortxe lanean jarraitu nahi dutenak, eta hori ere interesgarria da, ez da? Bai, niri oso interesgarria iruditu zitzaion nolabait, Trumpen jarrerari eman zitzaion erantzuna, ez? Hor sortu zen mugimendu bat, We Are Still In, orainik barruan gaude, Parisko akordio barruan gaude, eta jarraituko dugu Parisko akordioari erantzuten, nahiz eta gobernu federalak erantzunik ez eman. Eta orduan, nik uste dut Euskal Herrirako ere garrantzitsua dena, ez? Nolabait ikusi izan, danok daukagula ekarpena egiteko arazoni erantzuterako orduan, arazoa ez dela bakarrik estatuena, baina eskualdeek, hiriek, enpresek, badugula gaitasuna helburu batzuk ere jartzeko eta geure ekarpena egiteko. Nolabait, dezentralizatu egin zan prozesua. Ez guztiz, noski, azkenean estatuek oraindik hartze dituzte erabakiak goi bileretan, baina bai oso argi ikusi da, talde desberdinen edo erakunde desberdinen batuketa izan behar duela ahalegin hau. Bai, Euskal Herria aipatu duzu eta gurean ere hasi gara aspaldi gainera sumatzen, ez? Klima aldaketa, azaroko euriteak ere hortxe daude, Nafarroan zer nolako kalteak, hau honek horrela jarraituko du? Bai, nolabait klima sistema egiten ari garena da desorekatu nolabait, ez? Eta ikusten ari zientziak erakusten duena nolabait da, muturreko gertakariak maizago eta bortitzago gerta daitezkela, ez? Hau da, nahiko argi dagoen joera bat, eta hori esan da, uholdeak beti gertatu izan dira geure lurraldean, baina gero eta maizago gerta daitezke. Oso ondo, Elisa Sainz de Murieta, eskerrik asko, gurera etorri izanagatik, hauek guztiak azaltzera. Mi esker zuek gonbiteagatik. Eskerrik asko.